Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geology. Kaixo lagunak, ja honezkero pizkat ezagutzen gaituztu, Saio honetako, abots hauek eta abots hauen atzean nagusiki, gure saio honen gida espirituala eta gure orakulo historikoa eta gure Kleopatra, pizkat ezagutzen duenari ez da arrotze egingo bere imaginatzea, bere txepuzkan, komuneko bainuntzian sartuta, aparrez inguratuta, Beyoncé entzuten ari dela, eta ganak Tom hirugarrenaren dinastiaren inguruan hausnartzen ari dela, halako estampa idiliko batean, jarrita. Baina, estampa horri zerbait falta zaio. Elementu garrantzitsu bat hortik bueltaka arituko dana, benetan argazki osoa osatzeko. Bai, Eta? nire katua. Eta justo gaur, nagoren katuari buruz hitz egin behar dugu. Bai, oso pozinago. Gai hau tokatu zaigulako, Tokatu. nik aukeratu dut. Bai, nire katua esan dut, baina nire katuetako bat igual esan beharko nuke, katu zinguratua bizi naizelako. Eta egia esan, zergatik aukeratu dut gai hau, katu hitz egiteko aitzakirik ez da behar, oso interesgarria dira, eta puntu baina, badazpada, katuen nazioarteko egunan noizen begiratu dut, eta nahi gabe, bete-beten asmatu dugu. Otsailako 9 omen da. Zer da? Katuen nazioarteko eguna? Bai, baina gero beste egun ofizial batzuk ere topatu ditut. Abuztuaren 8, urriaren 29, ere katuen nazioarteko eguna gomen dira, eta ez dut begiratzen jarraitu. Eta azken finean, katuzale ontzat egunero da katuen nazioarteko eguna. Bai, eta beste hontzat da alde bitxo butikanen nazioarteko eguna. Hor, parentesi bat egin nahi duze, nik katuzalea naiz, baina ez dut ulertzen gizarte hontan dagon, ez? Katofobia? Ez, aukeratu beharra. Oso binario da zentzu askotan, eta da, edo katuzalea izan behar duzu, ala txakurrezalea. Eta nik uste biak oso kompatibleak eta osagarria direla. Eta gainera logikoa, hau da, animaliak inguruan izatea gustatzen badi mazaizu. Bai, ondo konpontzen dira, gero, gainera. Haien artean. Txakurrak eta katuak, batzutan, bai. Batzutan, bai. Nire esperientzian, agian, katuak haien artean baino beto. Ja, hori ere izan like. Bere izaera ezagututa, katuen izaera, bakizu. 1.000 milioi katuen, katu horiek izaera bera dakatela. Begira da esasola gabia eta bapatean espero ez duzunean rask egiten dizuten horiek. Karo. Ja. Hori gustatzen zaizu, hain zuzen ere. Bai, Espero gabeko... nortasun berezia ematen. Bai, esateko era Eta bada. emozioa eta abentura ematen dio zure bizitzari. Ja, Bai. Eta horregatik hain zuzen ere, gaur ekarri duzu, Bai. katu kosmikoen historia. Bai, etxeko katu ez hitzengo dugu, ez? Bai. Izen zientifikoa, Felix silvestris catus. Catus hortatik dator, ez? Euskarazko eta inguruko, ez? Hitza, Hala. ez? Gato, kat, xat. Eta baina hori buruz etxeko katu ez hitzen behar dugunez, hasteko noiz eta nola etxekotu genituen, edo, hobeto esan da nola hurbildu zitzaizkigun ikusiko dugu, eta hortako ziprera jungo gera,
neolito garaia, duela 9.000 eta 500 urte. Eta gaur egun, Xilourokambos izeneko aztarnategi neolitikoan, persona bat hortzi zuten, gizaki bat, alboan katua zuela. Hilobi hori eta katu hori 2004an Jean-Denis Vigne izeneko paleontologo frantziarrak aurkitu zuen, edo esan da, bera buru zuen arkeologo taldeak, eta katu horrek, basakatu afrikarren antza handiagoa zuen egungo katu domestikoarena baino hala ere adituek ez zuten zalantzarik izan, katu hori gizaki batekin ehortzin bazuten, gizaki horrekin biziko zela, eta beraz etxekotua zegoela. Hori teoria bada, beste teoria bada, katua ehortzi zutela, eta apaintzeko edo despistatzeko gizaki bat jarri ziotela alboan. Baita ere. Izan likela. Osa, nagusia katua zela, eta... Hori ba. Bai, hori... Eztabaida hori nik uste dut, oraindik ere... Dela 1000 urte hor zegoen. Bai. Baina ordura artegia da beste teoria bat zegoela, eta zan katua Egiptoarrek etxekotu zutela, asko zeberanduago, duela 4.000, 5.000 urte inguru. Hori ezaguna da. Bai, baina teoriari bertan bera geratu zen, aurkikuntza honekin, eta orduan Zipren aurkitutako katu hori askoz lehenago etxekotu zuten, ez? Neolitoko abeltzain nekazariek, esan dugun bezala, duela 10.000 urte inguru, eta ia nahi gabe, ez? Behintzat, gizakiek nahi gabe edo propio bilatu gabe. Katuek bezala, hormatik izoten naz, zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondun, Katuek bezala, hormatik izoten naz, zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondun, Katuek bezala, hormatik izoten naz. Orduan gaude, azkenean, ez, duela 10.000 urte, nekazaritzaren astapenetan, ez, gizakiak utzi zion, ez, pixkanaka eztari biltzaile izateari, eta sedentario bihurtu zen, eta nekazaritza bizimodu berri hortan, funtsezkoa zen, eta horrekin bizirauteko landaren soberakinak biltzen eta gordetzen hasi ziren. Eta orduan, klaro, zuk zekale erreserba baldin badituzu, zeiten duzu, ugaztun karraskariak, saguak, arratoiak erakarri. Eta lehen aipatu dugun Jean-Denis Vigne, ez, katu aurkitu zuen paleontologoak esaten duenez, zientifikook sagu horiek komensal gisa definitzen ditugu, baina gainerakoentzat parasitoak besterik ez lirateke, gure janaria jatera datozelako. Karraskariek ez zuten ordura arte halako pagotxarik izan, eta pentsatzekoa da lehen gizaki sedentarioek sagu izurritek ezkagarriari aurre egin behar izan ziotela. Orduan, sagu konzentrazio hori ere, azkenean, pagotxa bihurtu zen baita ere katuentzat, ez? Eta zerientzat, eta beste lako arai jale txikientzat. Eta orduan animalia horiek gizakien kokalekuetara hurbiltzen hasi ziren. Zentzua du teoriak, hola esan da. Karo, xaguen bila, ez? Janari bila, baina janaria hor zegoen konzentratuta, asko zerrexagoa zen, eta dakigu katuak nagiak badirela bentsat. Gaur egungoa bai. Orduan, Vinek esaten duenez, une horretan gizakiak konturatu ziren, egoera horri onura atera zekiokeela. Hala ere, gizakiek ez zuten katua erabat etxekotu, ez baitzuten lortu, hori ez, felino txiki horiek gizakiekin eta gizakientzat izatzea adibidez, edo... Ez da harima eta zabana eman da, ez? Nahi duten egingo dute. Eta orduan, beraientzat mesedegarri baldin bada, egingo dute. Zuretzat ere mesedegarri dela, pues primera. Oso ondo. Vale. Ja. Bai. Bizi filosofia txarraz da? Bai, azkenian katuak gizakiez baliatu ziren bizimodua errazago lortzeko, eta gizakiek katuen erabakia, nolabait esateko, onartu zuten, beraientzat ere harremana onuragarria zelako. Neolitoan, gizakiek ere beste hainbat espezie etxekotuko zituzten, ez? Beraien nahi bezala, abeltzaintzarako, ez?
abereak ere zaintzeko, adibidez txakurrak, ez? Eizarako ere, erabiltzituzten lehenago txakurrak, baina bueno. Ustiatzeko ere, bai. Bai, eta lehen esan dugu bezala, 10.000 urte geroago, oraindik ez dago garbi gizakiak katua domestikatu ote zuen, ala gizakiak katua. Nik azaka garbi nire katua dan, edo ni naizen bere humanoa. Ja, galdetu beharko zaio. Bai. Nik uste eta adibidez, antzinako egiptoarrek bigarren aukeraren aldekoak zirela, egiptoarrak. Bai. Bai. Haiekin hitzein da. Ez, baina ikusita katuak ez, nola tratatzen zituzten, eta ez. Ze gainera, Egipton, esan bezala, ustak, ez, karreskarietatik babesteaz gain, arratoiak izatzen zituzten ez, gaixotasunak transmititzen zituzten elementuak ziren, arratoiak. Eta ura ere, elementu hori ere, kentzen edo ez, zuten, eta suge arriskutsuak ere izatzen zituzten. Beraz, etxinguru seguruagoak ere bihurtzen zituzten. Ja, nik ikusi nahiko nuke zure katutxoa kobra baten aurrean. Harrituko zinatek, nik ez dut ikusi oraindikan, baina ikusten dituzu momentu batean, ematen dute ez, pelutxe ez, Bai. moñoño batzuk. Da gero bilakatzen dira, Bai, pantera basatiak, bai. Horregatik guztiagatik, ez, nik bezala, Egiptoarrek ere asko estimatzen zituzten katuak, eta gurtzeraino estimatzen zituzten. Hau da, katu jainkosa bat bazeukaten, bastet izenekoa, ez, katu itxura zuena, beste batzuetan emakume itxura eta katu burua duena, emankortasunaren eta ertasunaren jainkosa zen, batetik argia, berotasuna eta eguzkiaren energia simbolizatzen zuen, bestetik misterioa, gaua, ilargia, orantxe esan duguna, ez? Bi alde horiek. Zeuzkan katuak eta dauzka oraindikan. Gainera, bastet jainkosak gaixotasunak sendatzen nomen zituen, hildakoen arimak ere babesten zituen. Bai, bueno, dena. Horri ere gehitu behar zaio, flipatuen historian flipatunetariko batzuk egiptoarrak izan ziela. Bai. Hori ere esan behar da. Bai, hori da aitortu bertzaiez, ze oso eduki. Bai, mandigute eta hor, edukia. hasena esan dudana ez, txakurzale eta katuzale izatea ez da, ez dela elkar baztertzen, zertan elkar baztertu, Egiptoarrek ere txakur jainko bat bazeukaten, txakur edo txakal jainkoa, Anubis. Anubis, hori da. Bai, eriotzaren eta betiereko bizitzaren jainkoa. Jota gero zenbat diskotekari eman diote izena. Bai, hori da. Berez, hori, txakala azkenean Canisaureus txakurra da. Beraz, hor ere, Egiptoarrak ez binarioak ziren. Canisaureus, gaur pizkat Jakoba torri zara, Bai, ez da? Bai, dena. Izen zientifikoak latinez, kursiban danak. Eta faraoiek, ez? Egiptoko agintari izan da, legeak atera zituzten, katuak oso zorroz besteko. Garai batzutan, faraoi batzuk katuak hiltzeagatik eriotza zigorra ezartzera iritsi ziren. Bai. Eriotza zigorra zan errekirola. Hori da. Eta gainera katuei gizaki bezala betiereko bizitzarako aukera ematen zieten. Claro, ez, faraoia zinen, betiereko bizitza zeneukan bermatua, ez, alako hilobi hortan zure, ez, urrezko sarkofagoan, gorputza baltsamatuta, itxasontzi bat ere bazeneukan, ez, beste mundura joateko, baina katuri gabe. No, zoaz. Hori da. Orduan, momifikatu egiten dizituzten. Eta ez bat edo bi, orain arte, Egipton, arkeologoek aurkitu dituzte, 70 milioi animalien 70 milioi momia inguru. Zezaten. Bai. Claro, pentsatu behar dugu, eta gizakien momiak ere milioika daude, pentsatu behar dugu, belaunaldi asko eta asko izan zirela. Orduan pertsona momifikatua ezin da esan, bakarrik. Ez, katu momifikatua edo jainkosa momifikatua. Bai. Gehiena gainera animaliak, beste animalia batzuk, ez, kokrodiloak edo txakurrak ere bai, ez, baltsamatu eta ez, momifikatu izan zituzten, baino gehienak katuak ziren. Cleopatra's favorite cat. Cleopatra's favorite cat. Brutus had to turn his head when this cat done went and said, if he's got this thing for shoes, I said it just might be ambitious too. We got holidays all
abestiak Kleopatraren katua, ez? Katu favoritoa aipatzen duenez, jakin dezazuen, Tibali zuen izena, Kleopatraren katu favoritoak, eta horrek esan nahi du Jainkoen oparia. Bai. Eta ez dut esan, Egiptoarrez katua esateko onomatopeia erabiltzen zuten, miu. Miu, ditzen zuten? Bai. Beto, ze zuzen, eta zorrotz, ez? Beste gauza batzuetan sekulako bueltak ematen zituzten, baina hortan, bai. Eta ikusteko Egiptoarrentzat ze garrantzia zeukaten katuak eta nola tratatzen zituzten, kondairak dioenez behintzat, duela 2600 urte inguru, pertsiarrek Pelusio hiri Egiptoarra setiatu zutenean. Horti dator, Nati Pelusio. Bai. Justu. Etimologia zuzena. Bueno, pertsiarrek ezin zuten aurrera egin, eta orduan erabaki zuten momentu batean soldaduen eskutuetan katuak lotzea. Egiptoarrek katuei kalterik egiteko gai ez zirenez, Egiptoarrak, pues, azkenean gudua galdu eta hiria pertsiarren eskuetan geratu zen. Bai. Seguro, hori egia berdadero izango da noski, baina milaka gizon gihartxu estilo 300 filman irudikatzea eskutuan katu bana. Eta hor sortuko zen iskanbila hiri basetiatzeko oso estena polita izan daiteke. Bai. Agian hor asmatu zuten miu izena. Ez dakit. Jartzia. Nik katu bat saiatu nahi sartzen transportin batean, edo behigo infekzioa zeukala eta kolirioa ematen, eta hori bai, gerra, hori bai. Bai. Bueno, beste pasadizo bat. Duela 2000 urte ingurukoa, ja erromatarren eragina nabarmena zen, eta Alejandrian diplomazialari erromatar batek katu bat hil zuen, o hil omen zuen. Egia da, garai hortan ja katuak hiltzea etzegola eriotzaz zigortua, eta faraoiak lasaitzeko eskatu omen zien herritarrei, baino alferrik, eta azkenean jendetzak hiltzailea lintxatu omen zuen. Eta egia esan kasu hori ez, edo kondaira hori irakurri duanean, ez dakit ikusita daukazuen dokumental bat, duela urte batzutakoa, 2019koa, Don't Fuck with Cats, izena duena. Izen buru horrekin horituko nintzen. Itzulpena izango izateke utzipakean katuak, edo itzupe fina. Oso onbera ikusten zaitu. Bai. Eta da Luka Mañota hiltzailearen kasua. Bueno, beti hiltzailea askotan aipatzen da, eta Yun Lin izan zen biktima hiltzuena. Eta, bueno, ez paezue ikusi, labur kontatzen saiatuko naiz. Eta da, Luka Mañotak Yun Lin hil, deskuartizatu, hori dena grabatu eta interneten zabaldu zuen. Eta berehala edo nahiko azkar atxilotu zuten, zergatik interneteko komunitateak ja investigazio, ikerketa lan izugarri eginda zeukalako, zergatik gizaki hori hil baino lehen Luka Mañotak katutxoak torturatu eta hiltze zituelako. Entrenatzeko. Kamera aurrean eta zean. Orduan, gizaki bat hiltzea? Bueno, katutxoak hiltzea, orduan sortu zen interneten, ez? Interneten sare bat, erabat amorratuta, hasi zirela, pixka zantzuak eta pistak eta jarraitzen, eta horregatik ja, jakin zutenean, polizia atzetik zebilela, eta ez, persona bat hiltzuela, baina datu guztia bazezkaten. Egon badago, katu zainen armada. Antolatua. Nik adibidez, esate dizut, ez dakit antolatua dago, nik esate dizut, nik true crime-a jaten dut, irensten dut, inolako arazori gabe. Pixka bat igual fikzioa baliz bezala, ez, distantzia batekin. Baina. Dokumental honetan, ez dakit zuzenean ikusten diren irudiak, nik ez nuen begiratzen, pantailari ez nuen begiratzen, baina bakarrik deskribatuz eta katu egiten ziena, bai. Don't fuck with cats. Hori da. Lagunak. Bai. Barkatu parentesi hau. Bai. Eta, Egipton geunden, eta ikusiko dugu gain, pixka bat katuak nola eratu ziren, ez? Berez, katu etxekotu bak greziarrek atera omen zituzten Egiptotik, eta handik besteak beste, Asiara zabaldu ziren, ez? Garaien helenistikoan, merkataritza harremanak eta, ez? Asiarekin egin zituztelako. Kultura gehienek eta erlijio gehienek ondo hartu zituzten katuak, beste islamak.
Islamak Koranak katuen pasadizu desente jasotzen ditu, eta katuei minen matea adibidez, pekatua da haientzat, eta hori dena. Beste pekatu bat. Hori da. Ez? Eta Mahomatik, bertatik hasita, ze Mahomak katu bat zeukan, muetza edo muitza izenekoa. Muitza? Bai, eta behin, profetaren bizia salbatu omen zuen, suge batek koskekita, saiestu zuelako, eta beste pasadizo batek dio, behin Mahoma eta muetza ohean elkarren aldamenean lo zeudela, hori, Mahomak momentu batean, jeki behartzuenean, ez zuen katua esnatu nahi. Logikoa da bezala. Claro, Mahoma izan da gainera. Bai, eta katua bere tunikaren gainean zegoen. Orduan Mahomak tunikaren zati bat moztu zuen, katua ez esnatzeko. Ni ez naiz sekula inidentifikatu sentitu Mahomaren irakaspenekin. Mahoma erruki horra. Bai. Eta animalista. Bai. Baina, podcast honetan bestean batetan bezala, Elizarekin egingo dugu topo. Bukatu da festa, lagunak. Bai. Ja, etorri dira zeta multinazionaleko kalparrak, hogein arteko rollo ona, Era bat. Infernura bialtzeka. Hori da. Infernura bidaltzeko, literalki. Ze Eliza Katolikoarentzat katua deabrua zen. Katu itxura hartzen omen zuen, lurrera jaistean, gaixotasunak, zoritxarra, txarra zen guztia ekartzen omen zuten katuak, eta egia da goierdiaroan, erdiaroaren hasieran Elizaren iritzi ofizialari ez ziotela jaramonik egin, ez da Elizako kideak. Ez esan. Katolikoek haien arauei kasu eginez? Home, komentuetan, katuak izatea oso praktikoa zen, xeguak eta ratoiak eta usatzeko, ez? Baina egia da, beherdiarona eta aro modernoaren hasieran katuen kontrako jazapena ja areagotu egin zela. Eta zenbait historiaren ustez, horrek nolabaiteko eragina izan zuen 14. mendeko izurri beltzean, eta 17. mende bitarteko Europako beste izurrite handietan. Katuak espaldin bat dituzu etxean, katu gutxi baldin dituzu, arratoiak arrezago zabalduko dituzte gaixotasunak. Bai. Ekuazioan falta bada katuaren isa, bai. Dena gaizkidua. Hori da. Beste arrazoi bat, katu bat esateko gaur egun. Bazpare. Hori da. Aurreko pandemiatik ez gintuzte salbau, baina Euskal Urrengoan handia torren. Ahora erruduna ziren, zintzu ziren animalia? Xaguzarrak. Xaguzarrak, beitu xaguak. Bai. Katua ez. Wuhaneko ez dakizeko bazulo hortan. Katu batean balitz. Beitu, hori da, merkatu hortan, edo hori da. Zizke, hor dago. Bueno, esan dugu hori ez, erdiaroaren amaieran eta aro modernoaren hasieran ez, katua, garai hori katu entzatetzela oso garai ona izan, inkisizioak gainera sorrinkeria eta katuak estuki lotu zituen, ez? Inozentzio izena izatea ere. Bai. Pederasten klubeko presidente izateko... Inozentzio 8. aita santuak, 1984ko bula baten bidez, sorginkeriaz akusatutakoak jazartzeko agindua eman zion inkisizioari, eta akusatu horien artean, katuak ere bazeudenez, benazita. Sorginekin batera katuak ere erretzen zituzten zutan. Aprobetzatzeko, errendimendu energetikoa ditzen zaio horri. Bai, eta agindu hori, jai erlijiosetako erritu bihurtu omentzen ere, historialari batzuk, seguraski Vatikanoaren ingurukoak esaten dute, gehiago simbolikoa zela, ez dituztela inbeste katu erre. Simbolikoa zela. Bai. Ez dakit, igual metxero horbildu edo, fosforo bat piztu eta... Gustana. Bai. Baina, bueno, kontua da, hainbat lekutan, San Juan gauean, emakume sorginik ezean, ez? Puskatua botatzen omen zituzten zutara. Ez bauzu emakumeri, botaz ez katu da. Hilda gure kantue Eindau testamentue Amantza bat Altantza beste bat Bere amamantza Kurruka negronak eta Ekizentzan bere askatasune Amantza bat Altantza beste bat Eta sorgina eta katuen arteko loturaz aigeanez, horren adibide polit bat daukagu,
hemen Euskal Herrian. Hombre, zegoengo da. Bai, eta hortarako Eskarbartera joango gara, Nafarroara, 1576 urtera, eta urte hortan, Ozkoidi eta Lizaso komisarioak Orikain auzo nagusira joan ziren, ustezko sorginkeria kasu bat ikertzera. Garai hortan ustezko sorginkeria kasuak... Bai, ustezko gabe dena. Kontua da, Martirikoren etxeko Mari Martin zen ustezko sorgina kasu hortan, eta Juan Lizasok, Juan San Martin lekukoaren testigantza jaso zuen, eta idatzi hori, testigantza hori jasotzen hori idatzea, auzilarriago bat pizteko zorian egon zen, gero ikusiko dugu, etzela, urrutira joan, baina idatzi horrek, testigantza horrek jasotzen zuena zen, Mari Martinen historia, 6-7 seme-alaba izan omen zituen, bere lehenengo senarrarekin, baina haren etxe inguruan, katu handi arre bat zebilen eta susmatzen zen lehen lehen senarrarekin izan zituen kreaturak, aurrak, katuak hil zituela. Susmatzen zen, Susmatzen zen. Ja ikusten zitzen begiradan. Hori da. Bai. Katuak ez omen zuen etxetik aldegin, ez? Eta gau batez, kontakizunak dionez, ilundu eta 3 ordura lekukoa emakume arekin eta bere 2 morroiekin zela, katua etorri zen lotxagabe. Bueno. Errudon, ezuta. Bai. Mari katuaren berri emanazionez, lekukoak azpata hartu zuen eta katuari eraso egin zion. Zein gau ba. Kolpeak, egia da gur bat jozuela, baina katua bizkarrean ere zauritu zuen, eta orduan katuak, komatxo artean oso garbi, hitz egin omen zion lekukoari. Ara. Bai bada, esan omen zuen 3. Eta han bildutakoak txundituta geratu ziren eta Ramon Morroiak zera esan omen zion lekukoari. Gure katu honek ederki daki hizketan. Aizekoa gauepela inargiaren argi, mutxurdina leioetan teiatuan katugi, bidertzian zenbait kanta gauerdi zardoari, argaineko sorgin zarrak einukai argiari, gaueko piztiaren zatez da eguzkiri, karidadeko bentako argia du pizturi. Seigizon maiaren bueltan ari... Oso garbi, adierazizun katuak zer nahi zuen. Bai bada. Bai bada. Bai, kontakizun hau Jose Duesok jasota dauka, La caza de brujas en Euskal Herria liburuan, eta Eskarbarteko kasu bakarra ez da, igual viaje aprobetxatu zedo, Larrañetako Albira ere sorgintzat jo zuten, baina lekuko batek ezurtatu zuen haren kasua, eta esan behar da ere, Juan San Martinen lekukotza, Mari Martinen kasuan, hori ere gezurtatu zuen beste lekukorik izan zela, eta norbaitek esan zuen, hitz egiten zuen animale hori, Mari Martin bera zela katuz mozorrotuta. Ez dakit zein dan sinesgarriagoa bietatik. Bueno, nori ez gertatu inauteritan dinosaurios mozorrotu eta jendea, zoize, dinosaurio eta tartzea natural. Hori da. Ba, hori bai. Bai, kontua da, garai hortan, aro modernoaren hasierako Europan, ere, etzela kasu bakarra izan, badakigu, ez, erdiaren amaieran eta aro modernoaren hasieran, hori ez, nola ugaldu ziren sorginkeria kasuak, ez, nola uspotu zituen Eliza Katolikoak, ez, hori, bere ohiko lana egiteko. Bakea zabaltzeko. Eta gero, normalakoek ere erabilizituen hori, adibidez, bizilagunarekin liskar edo ez tabea dakazula, bueno, akusatuko zaitut eta... Eta bide batez zure txea lortzen badet, pues ez da txarra. Eta, bueno, eta gero beldurrez ere, askok, ni salatu baino lehen, nahi egut beste norbait salatu, ez? Eta orduan salaketako puru handitu zen, eta fantasia ere bai. Hau da, lekuko irudimena ere handitu zen. Eta baita ere, ikonografia, ez? Gaur egun ezagutzen dugun sorginen inguruko ikonografia hori, ez? Margolariek batez ere zehatu zutena. Eta adibidez, sorginak erratzen gainean egan egiten dutela.
hori nahiko berria zen, izan ere, Bruegel zaharrak, margolariak asmatu zuen hori, grabatu batean, 1575ko grabatu batean. Grabatu hortan ere katuak agertzen dira. Katu baltza, esango zen. Bai. Bai, ez dakit, porque grabatua da, eta orduan txuri beltzean ikusten da. Bueno, ba beltza. Vale. Eta azkenean, Bruegelen grabatua eta horikaingo kasua, lekukotza hori, 11 urteko diferentzia besterik ez dago. Eta, bueno, pues hori, ikusi dugu, Bruegelek asmatu zuen asmatu zituen egan egite zuten sorginak, eta horikaingo Juan San Martinek euskaraz hitz egite zuen katua. Pues oso ondo. Bai. Nork esango zion, hitz egiten ere bazegiten. Bueno, komunikazioa katuekin sakona da, ez? Zuen zetako jendeak egunerokoan, ez dakit erantzuten dizueten, baina komunikazio sakona duzu, ez da? Oso, bai. Ikusten. Ez dakit bilaterala dan, hau da, iruditze zait katuek telepatia bidez, ez? Gure pensamentuak irakurtzen dituztela. Begitara begiratzen zaitunean, sakon horrekin. Bai, eta alderantziz ezen beste. Ja. Bai. Nik uste asko epaitzen gaituztela. Bai, epaitzen gaituzte katuek, ez dakit. Nik espero eta absolbituko nautela nire katuek. Eta amaitu baino lehen gomendio bat egin nahi dut. Don't fuck with cats, ikustea ez durke gomendatuko, oso gorra da. Baina badago dokumental bat, 2016 urtekoa, Turkiakoa, Kedi izenekoa, Turkieraz Kedi katua dela. Eta hori, Istanbuleko kaleetan bizi diren katu batzuen historioa kontatzen du, eta katu zaleak garen ontzat oso gomendagarria, eta katu zale etzaren ontzat, etzareten ontzat, barkatu, katu zale bihurtzeko aukera polita. Vale, apuntatu dizena, Esango didazu. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.